Duela pilo bat hasi nintzen klubean, duela gutxi gora bera 29 urte hasi nintzen. Ta ume guztiak bezala hasi nintzen igeri egiten, konpetitzeko ez dakit, gogoak nituen, eta sartu nintzen, gurasoek bidali zidaten klubera, nire kabuz ez nuen ezer egiten, beraz, hasi nintzen hola. Eta oso etapa polita izan nuen urte horietan, eta oso pozik. Azkenean, ditudan irudi guztiak edo lagun guztiak lortu nituen bertan, beraz, oso pozik eta oso ez dakit. Bueno, aurreko juntari faltatzen zitzaien bi urte oraindikan bukatzeko eta hola, baina batean esan zuten ez zutela jarraitu nahi eta bar. Eta nik, bueno, azkenean proposatu egin zidaten, bi guraso aurreko juntan zeuden, eta proposatu egin zidaten, eta baietz esan nuen, baina pentsatu gabe. Bueno, batzutan pentsatu egiten nuen, ze azkenean nik ikusten nuena zen gurasoak oso prest daudela laguntzeko eta bar, eta presidentea bezala uste nuen norbaitek egon bartzala, baina igeriketan munduan ibilia. Orduan, ez dakit, klubean hasi nintzenean, segurazki ez nuen pentsatzen horretan, baina gero ja, haunditzen zarenean eta hola, igual bai. Ni banekien, lehendakari bezala sartzen baldin nintzen, nire inguruan eduki behar nituen pertsonak, eta horrela egin nuen. Azkenean, piztinako jendea sartuta dago, igerilariak daude, gurasoak baita ere badaude, nire lagun minak badaude baita ere, orduan oso erreixa izan da, hori. Bai, nire ustez bai, azkenean txikitatik bizi dezun guztia lagundu egite dizu, eta ni ez naiz atera piztina batetik, orduan. Nire ustez bai, nire ustez beti pentsatu behar dugu, gehiago nahi dugu eta gehiago lortu nahi dugu, baina pizkanaka, ez gera presakin ari eta gauzak poliki-poliki eta ondo egin nahi ditugu. Bai, ni momentu honak eta txarrak bizi izan ditut klubean betidanik. Hasiera batean ez ginen ezer, pizkanaka handitzen joan ginen, eta gero momentu txarrak etorri ziren baita ere, eta beti egon naiz hor, esperientziagatik bizitzan baita ere, pizkat igoera eta jaitsiera daude, eta horretatik beti egin behar duguna da ikasi. Lehenengo urte honetan egin nahi duguna da, pizkat hori lehen esan dudana, poliki joan, pizkanaka jakin nola mugitzen den gauza guzti hauek, ikasten baita ere, eta gero ja igual objektibo finko bat jarriko dugu, baina batez ere aurten ikastea, pizkanaka ibiltzea eta saiatzea gauza politak egiten. Bueno, proiektu berria ez, azkenean egin behar duguna da, adibidez igeriketan dauzkagu bi talde, emakumezkoak eta gizonezkoak daudela en el top de Espainian igeriketan, hoberenetan ari gera mugitzen, eta mantendu behar dugu kategoria, hori da printzipala. Orduan, bai, aurten daukagu igerilare bat etorriko dana berria, emakumezkoa eta olimpikoa dana, eta nire laguna. Eta batez ere hori daukagu berria dena, baina beste guztia mantendu egin behar dugu berdina. Azkenean gu udaretan temporadari begiratu behar dugu, temporada guztiak begiratu behar ditugu, ez dira beti berdinak izaten, baina aurten adibidez, abuztu guztia izan dugu lanik gabe, pixkat pentsatzeko eta prestatzeko gauza guztiak. Baina batzuk, ni bezala egiten dugu lan hondartzan, tintinean, irakasten umei, eta orduan, igual opor gutxiago izan ditugu, baina gogokin hartu dugu temporada berria. Beti bezala, orduan ez dira gauzak asko aldatzen urte batetik bestera. Azten gera proiektu berriekin, entrenamenduekin azten gera normal, haundiak azten dira pixkat lehenago, txikiak edo eskolarrak pixkat beranduago, baina normalean hasierak nahiko berdinak esaten dira. Gero aldatu egiten dana temporadan zehar ikusten dugu, baina hasierak normalean berdinak esaten dira. Normalean, waterpoloko zea talde guztiak, azkenean temporada guztian zehar dauzkate partiduak eta mantendu behar dute pixkat nivela mantentzeko horrez. Baina igeriketan badaude 3 txapelketa oso importanteak direla Espainiako txapelketak eta klubeko kopa.
eta 3 egiten dugu. Negukoa, Espainiako txapelketa negukoa, eta udarakoa, eta gero kopa dagoela tartean. Bai, bueno, azkenean igeriketan adin batekin ja ezin zera sartu. Hori argi dago, egin behar dituzu etapa oso importanteak eta garrantzitsuak txikia zarenean, orduan ezin duguna da 15 urteko ume bat sartu batez klubean konpetitzera. Orduan guk egiten duguna da kurtxiotatik ahal ditugun ume guztiak hartu, eta aurten lehenengo taldean Eskolarra Bianak sartu dira 20 piko ume berri, oso ondo dago. Bueno, nik oroitzen naiz nik igeriketa egiten nuenean eta konpetitzen nuenean, bai ateatzen girela medio guztitan eta pixkat ez dakit, egunkaritan ere bai ateatzen ginean, pixkat hobeto ikusten zitzaigun, ez? Baina orain ari gara pixkat hori, junta berriak inda hori mugitu nahi dugu pixkat, orduan lortu nahi dugu hori. Jendea jakitea zer egiten dugun, nola egiten dugun, nola lantzen dugun, eta pixkat hori da gure helburua aurten. Beti futbola azkenean dena eramaten da, presupuesto guztiak, publizitate guztiak, ez dakit. Mugitzen den dirua eta publizitatea eta azkenean prentsan ateatzen dira egunero bai edo bai. Norbaitek lesionatu egin da, eta igeriketan igual gelditzea Espainiako txapelduna eta ez zaituzte ateatzen egunkarian. Orduan, mendikan esan behar dizuet, eta atera behar dizuet gehiago igeriketa, eta beste kirol batzuk baita ere, ez? Azkenean, hemen Irunen Santiagotarrak, gu gaude txikiak garenean bat, dira kirolak ez direna igual asko ikusten, baina azkenean gauza politak lortzen ari gera, eta ez dakit nire ustez gehiago atera beharko ginakela. Bai, oso zaila da hori, azkenean ja gaude, ez dakit, Espainiako hoberenen artean gaude, eta hori ja mantentzea ja zaila da. Hobetzea, ez dakit, hoberena izatera, ez dut uste. Batez ere, Irunen daukagun infrastruktura, piztinak, eta hori azkenean ematen dute eta lortu dezakegu gauza guzti hauek, baina ja konpetitzea Sabadell batekin, kanoe batekin, dauzkatela piztina handiak, 5 piztina, ezin dugu, hori ezinezkoa da, baina saiatuko gera mantentzen gure nibela hori bai.